Protesta eguna du gaur Michelinek Euskal Herrian dituen bi lantegietan. Gasteizen eta Lasarte Orian jarrerak oso urrun daude lan ituna adosteko negoziazioan. Sindikatuek ez dute babestu zuzendaritzak aurkeztutako azken proposamena eta grebara deitu dituzte bi lantegietako langileak. Erosteko ahalmena berreskuratzea da protestan diren langileen aldarrikapen nagusia. Kaixo eguerdion, Gasteizko eta Lasarte Oriako Michelineko 4.000 langile inguru grebara deituta daude. Gipuzkoako lantegia langile batzordeak deitu ditu greba egunak eta Gasteizen berriz gutxiengo sindikala izan da deialdia egin duena. Arabako hiriburuan grebako jartzun handia izan du goizeko txandan eta sindikatuen arabera ekoizpen katean langileen 93%k bat egin dute protestarekin eta ondorioz lantegia ia erabat geldituta dago. Guztira, 4 greba egun egingo dituzte. Eta 1000 lagun baino gehiago batu dira Amurrion Galder Barbadori eta Aitor Zelaiari elkartasuna adierazteko. Espainiako Auzitegi Gorenak euren kontrako 4 urteko espetxe zigorra berretsi du eta Euskal Herriak aurrera lelopean elkartasun uholde bat osatzera deitu du ankerkeriari stop plataformak. Iragarri dute egoera berri horren aurrean mobilizazio zikloa irekiko dela. EH Bilduren mahai politikoak bilera egingo du Donostiako egoitzan Kongresurako eta Senaturako hauteskundeetako hautagaien proposamena lantzeko. Eguerdiko 12etan Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusia hedabideen aurrean agertu da hautagaien proposamenaren berri emateko. Zerrendaren inguruko lehen planteamendua da jarraikortasunaren aldeko apustua egitea, bai? Uste dugulako oso lan ona egin dela legislatura honetan Madriden, zentzu askotan. Uste dugu balore ziur bat izan garela Madriden. Uste dugu gure babesa politika sozial aurrerako hoiei oso baliogarria izan dela eskubideak berreskuratzeko Euskal Herrian eta Euskal Herritarrek eskubideak berreskuratzeko eta zentzu horretan gure lehen erreflexioa eta gure lehen erabakia mahai politikoan izan du da jarraikortasuna ematea gure zerrendi. Erretreten erreformaren aurkako protestak ez dira amaitu sindikatuentzat. Bihar greba mobilizazio egun batera deitu dute eta Baionan ere protesta egingo dute. Intersindikala deitu du grebara iparraldean eta Frantzian. Eta intersindikalean onartzen ez badute ere, labek ere deitu du astearteko mobilizaziora. Aiara horretan lankideak xehetasun gehiago ditu. Pentsio erreformaren kontrako aldarriek iparraldeko kaleak hartzen jarraitzen dituzte. Erretiro adina 72 urtetik 74 igotzen duen lege erreforma apilaren erdialdean iragarri zuen Macronek eta maiatzaren batean milaka pertsona mobilizatu ziren reforma horren kontra egiteko eta azken egunetan gainera Frantziako asambleara itzuli da gaia, zehazki Liot taldeak erretaren adina 72 urtetan ezartzeko lege proposamena egin baitu. Gogoratu behar da Macronek 49.3 artikulua erabilita indarrean sartu zuela legea, osaketa galtzeko beldur zelako eta horrela dekretuz onartu zuen erreforma Frantziako gobernuak. Baina ikusteke dago orain, ekainaren 8an diputatuek aukera izango ote duten erretaren adinari buruz bozkatzeko. Eta testuinguru horretan, bihar ekainaren 6an berriro greba eguna dute iparraldean, eta gainera manifestazioa egingo dute Baionan, eta bestalde intersindikalean onartzen ez baduten arren, labek ere mobilizatzera deitu du. Gabe borrokatuko gara, erretreta kontra erreforma kentzeko eta jendarte proiektu eta lan mundu bidezkoagoak lortzeko. Beraz, deitzen ditugu gure 3 sindikatuak parte hartzea mobilizazioetara, greba egitea, ekonomia blokatzera, ez da amore maiteko. Eta Aitor Elordi gailendu da 2023ko buruz-buruko finalean. Pilotariak 18-22 irabazi du partida Jokin Altunaren aurka. Maiabitarrak lehenengo aldiz jantzi du Marakako txapelketa nagusiko txapela. Eta hemen duzue aurtengo txapelduna. Aitor Elordi Zakartegi. Maiabitarra. Bejondaiola.
Eguneko titularrak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Gasteizko eta Lasarte Oriako Mitxelineko 4.000 langile inguru grebara deituta daude. Izan ere, sindikatuek ez dute babestu zuzendaritzak aurkeztutako lan hitzarmenaren proposamena. Gipuzkoako lantegian langile batzordeak deitu ditu greba egunak eta Gasteizen berriz gutxiengo sindikala izan da deialdia egin duena. Guztira, 4 greba egun egingo dituzte. Goizeko 5 hasi dira lehenengo elkarretaratzea Gasteizko eta Lasarte Oriako lantegietan. Gasteizen zentraleko iturriek El Correo egunkariari adierazi diotenez, ekoizpen lerrotan 183ko jarraipena izan du grebak. Arabako hiriburuan kokatuta dagoen lantegian 3.300 langilek lan egiten dute. Kamioientzat eta obra publikoetako ibilgailuentzat gurpilak egiten dituzte. Gasteizen gutxiengo sindikalak egin du greba deialdia. Hau da, ELA, LAB, ESK eta CGT sindikatuek langile batzordearen babesik gabe. Komisiones Obreras, UGT, CESIP eta CCM sindikatuek osatzen dute gehiengo sindikala. Azken asteotan greba bertan behera ustea eskatu zuten, baina ez dute lortu. Gipuzkoako lantegian berriz 500 langile daude. Kasu honetan lana usteko deia langile batzordeak egin du. LAB, Komisiones Obreras, UGT, ELA eta CCI sindikatuek hain zuzen ere. 4 greba egun egingo dituzte ekainean eta uztailean, gainera goizeko 9:30 auto-ilara bat osatu dute Lasarte Oriako kaleetan, eta arratsaldean berriz manifestazioa egingo dute. Mitxelinek 112ko soldata eskaera eskaini du datozen 4 urteotan. Sindikatuek nahi dute ordea soldateko kontzeptu guztiak inflazioarekin lotzea. Horrekin batera lanaldia eta behin-behinekotasuna murriztea eskatu dute. Eta 1000 lagun baino gehiago batu dira Amurrion, Galder Barbadori eta Aitor Zelaiari elkartasuna adierazteko. Espainiako Auzitegi Gorenak euren kontrako 4 urteko espetxe zigorra berretsi du. Zabaldu nahi dugu prozesu judiziala guztiz ankerra eta injustoa izan dela eta izaten ari dela. Eta bestetik, azpimarratu nahi dugu Euskal Herriak baduela beharra eta baduela nahia injustizia hauei eta egoera hauei aurre egiteko. Eta horregatik elkartasun fase berri bat abiatu dugu, elkartasun keinuak Euskal Herriko txoko guztietatik zabaltzeko. EAJak eta PSek akordioa itxi dute Gasteizen eta Araban. Aldundietan eta udaletan koalizio gobernuak osatzeko akordioa itxi dute bi alderdiek. Legution jeltzaleek aginduko dute eta PPren babesa beharko dute Gasteizko eta Oiongo alkatetzak eskuratzeko. PPek berriz Bastidako eta Guardiako alkatetzak berreskura ditzake. PSek eta EAJak baieztatu dute EAEko foru eta toki erakundeen gobernagarritasunerako akordioa adostu dutela. Gauzak horrela akordioren bitartez, Ramiro González diputatu nagusia izango litzateke, eta Gasteizko udalean koalizio gobernua berresteko aukera errazteaz gain, Legutioko alkatetza Nerea Bengoa jeltzaleen esku geratuko litzateke. Akordio zabala, batzeko akordio bat da, gure instituzioetan egonkortasun bat egoteko, eta hainbeste foru aldundi eta herriei egonkortasun horren bitartez, geroz eta bizi kalitate gehiago emoteko. Bestalde PP giltza du Oionen EH Bilduri alkatetza kentzeko, EAJak 3 aulki ditu eta PSek 2. Beraz, koalizio gobernua PPren 2 zinegotziak babesten badituzte, EH Bilduk alkatetza galduko luke. Bastidan eta Guardian berriz EAJ eta EH Bilduren arteko akordioa berresten ez bada, alkatetza PPren esku geldituko litzateke. Aukera hori saiesteko 2 aukera daude, jeltzale eta zuberanisten arteko akordioa berrestea edo EH Bilduk doako babesa eman EAJari. Ekainaren 17an Gasteizko udalbatza berria osatuko da eta bertan 2 hautagaitza izango dira, Rosio Bitero eta Maider Etxebarria. Guztira 27 zinegotziren artean aukeratuko da alkate berria. EH Bilduk 7 aulki lortu ditu, PSek, PPek eta EAJak 6 eta Elkarrekin Podemosek 2. Gehiengo osoa lortu nahi duen hautagaitzak gutxienez 14 zinegotziren aldeko botoa behar du. Gehiengo osoa osatzeko akordiorik ez badago,
Boto gehien lortu dituen zerrendako buru den zinegotzia izendatu litzateke alkate. EH Bilduk irabazi zituen Gipuzkoako Batzar Nagusietarako hauteskundeak, baina baliteke lehen indarrak ez gobernatzea, bigarren, hirugarren eta laugarren indarrek bat eginez gero. Gobernua osatzeko helburarekin hasiak dira negoziaketak, EAJak eta PSek goberna bidea bermatzeko akordioa egin dute, Elkarrekin Podemosek ezker politikak babestuko ditu eta PPek argi adierazi du alduen guztia egingo duela EH Bildu erakundeetan egon ez dadin. Oraindik ez dago ezer garbi. Gipuzkoak erabaki du EH Bildu izatea lehen indarra, 22 eserlekurekin. Alde handiz egin dio aurre gainera EAJari, 17 eserleku dituzte jeltzaleek bigarren indar bilakatuz. Jarraia sozialista daude 7 aulkirekin eta hurren ez hurren PP eta Elkarrekin Podemos 3 eta 2 batzarkiderekin. Gobernua osatzeko helburuarekin hasiak dira negoziaketak. EAJak eta PSek gobernabidea bermatzeko akordioa egin dute, orain arteko itunei eusteko asmoa adierazi dute. Akordioan jaso da foru aldundi eta udal guztietan koalizio gobernuak eratzen laguntzea eta ahalbidetzea. Beraz, konpromiso hartu dute posible den udal eta foru instituzio guztietan 2015ko akordioa berritzeko. Bestalde Elkarrekin Podemosiuk gaitzetxe egin du EAJaren eta PSren arteko akordioa eta esan du ez dela programatikoa izan. Elkarrekin Podemoseko ordezkariak Maialen Iriarte EH Bilduren Gipuzkoako ahaldungaiarekin bildu ziren iragan astean. Ildo horretan Iriartek Gipuzkoako Batzar Nagusietan gehiengo aurrerakoia osatzeko emandako aurrerapausoa eskertu dio Elkarrekin Podemosi. Kasu horretan EH Bildu Elkarrekin Podemosek eta EAJ eta PSek 24 batzarkide lituzkete. PPek du giltza beraz gobernu osaketari dagokionez. PP argi adierazi du ahalduen guztia egingo duela EH Bildu erakundeetan egonez dadin. Baina Mikel Ezamak PPren Gipuzkoako Batzar Nagusietarako zerrendaburuak esan zuen PPren babesaren prezioa gobernua sartza zela, kirol arloan. Dena den EAJak eta PSek esan dute haien akordioaren barruan ez dutela aurreikusten Alderdi Popularrak gobernuaren parte izatea, kasu horretan baina jeltzaleek aldundi utzi beharko lukete. Oraindik ez dago ezer itxita, EH Bilduk irabazi zituen Gipuzkoako Batzar Nagusietarako hauteskundeak, baina baliteke lehen indarrak ez gobernatzea, bigarren, hirugarren eta laugarren indarrek bat eginez gero. Eta hezkuntza batzordeak hezkuntza legearen inguruko eztabaidari helduko dio adituen agerraldiekin. Batzordeak 40 erakunde eta adituren agerraldiak programatu ditu lege proiektuaren inguruko ekarpenak egin ditzaten. Hainbat erakundek iritzia eman dute dagoeneko. Balekoa den lege baten aurrean gaude. Baino, gobernuari dekretu eta agindu bidezko gobernantza ahalbidetzen dion lege baten aurrean ere. Lege honek ez du eskola publikoa hezkuntza sistemaren muinean kokatzen. Izan ere, publiko-pribatu sistema duola betikotu nahi du Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publiko asmatu berri baten bidez. Legeak jasotzen baldin badu hezkuntza akordio horretan jasoa genuena, legea balekotzat joko dugu. Osoko zuzenketa bat aurkeztuko dugula lege honen aurrean. Ereduak aldatzen badira hori definitu egin behar da. Ontxe bertan ez daude legearen testuan. Bestetik, Bardeako tiro poligonoaren aurkako martxa itzuli da 3 urteko geldialdiaren ondoren. Nafarroko ekologistak martxan ekartetik, Bardeako tiro poligonoa eraistea eskatu dute erreserba integral bihurtuz eta espeziak babesteko artzaintzaren ingurumen kudeaketa egokia eginez. Bardeako tiro poligonoaren aurkako martxa itzuli da 3 urteko geldialdiaren ondoren. 300 lagunek asteburuan eskatu dute ixtea eta poligonoaren aurkako batzarrak esan du kongresura eramango duela defentsarako interesgune izendapena indargabetzea.
Ekologistak martxan taldeak nabarmendu du tiro poligona eraistea beharrezkoa dela bakeagatik eta ingurumenagatik ere bai. Horrek ez baititu estepako hegaztia babesten eta are gutxiago batzuetan suteak eragiten dituzten danbadekin. Zenbait hegazti tiro poligonan bizi dira. Eremu hori ez da nekazaritzarako luberritu 1951tik poligona sortu zen urtetik, eta bizirik diraute bombardaketa jasan arren. Mobilizatzaileek Bardeako tiro poligona eraistea eskatu dute beste behin erreserba integral bihurtuz eta espeziak babesteko hartzentzaren ingurume kudeaketa egokia eginez. Ildo horretan kongresuan eskatuko dute tiro poligonoak duen defentsarako interesgune izendapena ere indargabetzea. Adirazi dutenez ez diete utziko Nafarroako eta Aragoiko gobernu izen udalei beste alde batera begiratzen eta kontratu berri batek izango luken larritasunari muzin egiten. Mobilizatzaileek iragarri dute diputatuen kongresura eramango dutela Aznarren 2000 urteko dekretua indargabetzea. Orduko Espainiako presidenteak defentsa nazionalerako interesgune izendatu baitzuen. Mobilizazioari berriro helduz Nafarroko gobernuari exigitu diote lehen lerroko gai gisa hartzeko. Poligonaren aurkako batzarraritzat ura desegita funtsezkoa da. Ukrainako gerraren ondorioz maniobrak ugaritu egin baitira Bardeetan. Eta milaka lagunek bat egin dute igande honetan Mungian Euskal Eskola Publikoaren jaialdian. 30. edizio izan da aurtengoa, Legarre ikastetxeak antolatuta Jagon Lelopean. Iluntzera arte 100 ekitaldiz gozatzeko aukera izan dute. Zaindu, babestu, gorde. Horiek dira Bizkaiera zadiera honek dituen esan nahiak. Gurera ekarriaz, Euskal Eskola Publikoa izena duen altxor bat dugu, eta guztioi dagokigu altxor hori zaindu, babestu eta gordetzea. Berrota urte, bete dauz Legarde ikastetxeak. Ibilbide luzea, benetan. Esan bere, holango erakunde batek, hainbeste urtetan iraun eta hartu deuen maila eta ospea hartuteko, pertsona eta erakunde askori esker eta euren lanari esker izan da ezalango zalantza barik. Gaur egun eskola publikoa da herri honi euskarazko kalitatezko irakaskuntza eskaintzen dion eskola, ez? Eta nik uste dut gainera gero eta familia gehiago eskola publikoa aukeratzen dute, eta baita ere horregatik Euskal Eskola Publikoaren jaia bihurtu da, gero eta hitzordu garrantzitsuagoa familientzat eta hezkuntza komunitate osoarentzat. Lehenengo jaia egin genuen Lasarteko hipodromoan, orain dela 30 urte, eta orduan jaia oso txikia zen, oso tamaina txikiko jaia zen, eszenatoki bat zegoen, eta ikastetxetako jarduerak egiten ziren. Hortikan gaur arte asko aldatu dira gauzak, ez? Gaur egunean jaia askoz handiagoa da, tamaina handiagoa da, eta azkenean ekartzen ditugu, artistak ekartzen ditugu eta profesionalak ekartzen ditugu, hori ez, jarduerak egitera, eta horregatik jaia bihurtu da gaur egunean, urtero milaka pertsona biltzen dituen ekitaldi importante bat bai. Hasiera baten, orain dela 40 urte,
Euskerazko hezikera nahi bazendun zure sementzat, ikastolak ziren bide bakarra, ez zegoen gehiago. Baina hori asko aldatu da, eta orduan hori gizartean nik uste dut aldatu egin behar dugula sentsazio hori, nik pentsatzen dan euskarazko heziketa kalitatezkoa ikastoletan bakarrik ematen dela. Eta ez da egia, ikastoletan gauza ondo egiten dira, gauza arlo askotan, baina eskola publikoan be bai. Eta hori errebinkatu behar dugu. Festa hau ez gauz hemen diru bila, hau erreibindikatiboa da, ondo pasatzeko, gaur eguraldi izugarria daukagu, Mungia leku polita da, jende asko etorri da ondo pasa dezatela, hori da guztia. Hilabete bat falta da Sanferminetarako eta hasi dira entzierroaren hesia jartzen zezenen ibilbideko hainbat tokietan. Horrekin batera udalak antolatzen dituen kontzertuak iragarri dituzte eta baita txupinazoa nork botako duen ere. Hilabete falta da munduko festa hoberenei hasiera emateko. Eta dagoeneko azpiegiturak paratzen hasi dira hiriko zenbait zokotan. Horietako bat Sanferminetako entzierroaren hesia da. 858 metro biltzen ditu. Gaseko ikuiluetatik zezen plazarainoko bidea egiten du. Funtzioa eraikinak ez dauden tokietan zezenak ez pasteko balio du. Hesia gainera bikoitza izaten da. Tartean, mediku udaltzain zein kazetarien bidean zehar pasteko aukera izan dezaten. Udaletxea aitzinean dagoen hesiaren pusketa hau hiria bisitatzen dutenendako atrakzio turistikoa izaten da eta gainera selfieak egiteko toki paregabea. Eta hesiarekin batera, udalak Sanferminetako kontzertuak iragarri ditu. Gaztelu plazan joko duten taldeak, Ana Mena, Merina Gris, ETS, Fangoria, Dani Fernández, Funzoan Babiloud, La Señora Tomasa eta Lágrimas de Sangre izanen dira. Hori gutxi balitz, Iruñeko alkateak errandu, Sanferminetako txupinazoa osasunak jaurtiko duela. Sanferminetarako elementuak bilduz doaz, eta iruindarrak festarako irrikitan dira. Bestetik, Arabako plazetan programaren 4. edizioak 51 emanaldi eskainiko ditu lurralde osoan. 27 konpainia biltzen dituen kaleko arteen zirkuitu bat da, horretatik 8 konpainia arabarrak dira. Egitarauak ikuskizunak eskainiko ditu ekainetik irailera arte. Helburua da Araban ibilbide kultural bat sustatzea eta kaleko arteari duintasuna ematea. Eta kiroletan, greba mugagabea hasi du Bilbao Kirolakeko kirol instalazioez arduratzen diren lorazainen kolektiboak. Aiara Durreta lankidea Bilbon dugu, lankatazkaren inguruko nondik norakoak asaltzeko.
Bilbo Kirolakeko kirolistalazioez arduratzen diren lorazainen kolektiboak, Miser enpresako langilez osatuak, greba mugagabea abiatu du. Urte eta erdi igaro da, labek lan-baldintzen hobekuntzak negoziatzeko proposamen bat egin zuenetik, udaleko gainerako lorazainen lan-baldintzekin homolagatzeko eta horrela, 6 urte berritu gabe daraman hitzarmena hobetzeko. Baina sindikatuak salatu duenez, enpresaren erantzun bakarra izan da lan-baldintza horiek okertzea. Eta horrela, egoera horrela langileek erabaki dute grebara jotzea. Gainera, Bilboko igerilekuen denboraldia astear den honetan, lanuzte horrek arriskuan jar dezake besteak beste Turdinagako igerilekuen irekiera. Eta Frantziako Turraren harira segurtasun operatiboren aurkezpena egin dute Bilboko Euskalduna Jauregian. Eta bertan izan dira besteak beste Josu Erkoreka Jaurlaritzako segurtasun sailburua, Amaia Arregi Bilboko segurtasun zinegotzia, Martin Ibabe Donostiako herri segurtasuneko zinegotzia eta Livia López Gasteizko kirol zinegotzia. Aiarak xehetasun gehiago ditu. Frantziako Turraen segurtasun operatibo Frantziako Turraen harira Euskal Erakundeek aurkeztu dute planifikatutako mugikortasun eta segurtasun operatiboa. Uztailaren batean Frantziako Turra Bilbotik abiatuko da eta uztailaren batean 2 eta 3 Euskal Herria zerratuko dute txirrindulariek lehenengo 3 etapetan. Eta 3. etapa horretan hegoaldetik abiatuko dira txirrindulariak eta iparraldean bukatuko dute. Eta iparraldea zizpide Baionako hiria kaso Frantziako Turraren antolatzailearekin hitzarmen bat egitearen alde egin du eta akordio horren arabera Euskalen animatzaile bat izango da Akitania etorbidean, 3. etaparen helmugan zehazki, Spitzer ofizerekin batera. Eta hegoaldean aipatu bezala segurtasun operatibo integrala antolatu dutela adierazi du Josu Erkoreka Jaurlaritzako segurtasun sailburuak. Segurtasun operatibo integrala diseinatu dugula. Euskadin inoiz ez bezalakoa. Egun horietako joan etorri guztiak denporarekin planifikatzeko. 2. Informazioa behar besteko denporarekin bilatu eta biltzeko. Eta 3. Batez ere, egun horietako garraio publikoa izatea. Garraio publikoa erabiltzeko uztailaren 1, 2 eta 3. Bilboren kasuan, gero Amaia Arregik zehaztasun gehiago azalduko dizuen moduan, murrizketak aurreratu egingo dira. Izan ere, Turraren hasiera handiaren aurreko egunetan nazioarteko interesa duten jarduerak eta ekitaldi garrantzitsuak izango baitira eta ekitaldi hori guztiak Bilbon bertan egingo baitira. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan Aner Ansorena aholkulari politikoarekin egin dugu hitzordua. Amabiterdiak iritsi direla heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako hemen dugu gaur gurekin Aner Ansorena aholkulari politikoa eta ondo etorria ematea aurkitu zaigu ezer baino lehen eta gero aipatza ez nola helduko diegun maiatzan 28ko emaitzei eta batez ere ondorenei lehendabizi eta batez ere Nafarroara begira horre ikusi dugu ez nola parlamentuari dagokionez Maria Txibitek argi duen Euskal Herria Bildurekin ez duela batu ere egin nahi bidea egin nahi du geroa bai, eta zurekin Nafarroarekin, hala ere ez, zer usten du honek agerian? Hemen ikusten duguna da, hauteskunde hauetan inork ez duela inorekin hitzik eman nahi, edo itunik ez duela sortu nahi, EH Bildu erdian baldin badago ez da, eta hori arazo bat da, azkenean marra gorriak jartzen dituzunean, hainbeste marra gorri jartzen dituzu, azkenean ez duzula dena gorri geratzen dela, ez? Eta orduan hor zailtasunak izaten ditugu. Egia da hauteskundeek nahiko Nafarroan eta baita Euskadin ere nahiko panorama arraro bat utzi digu, ez da? Ez da ohituak gaudenera eta orduan, aldaketak datoz zentzu horretan, ez da? Ez dakit aldaketa sozial bat dagoen, honen inguruan ere hitz egin da asko, eta ni ez nator oso bat, ez? Ikusi egin beharko dugu ea zer nolako joera daukan.
Baina egia da, Nafarroan adibidez ikusten duguna dela, Maria Txibitek ez duela EH Bildurekin orain hitzartu nahi gobernurik, baina lehengoan ere ez zuen hitzartu berez gobernurik, bai akordioetara iritsi ziren, baina barruan geratu ziren akordioak izan ziren, ezta? Orduan ikusi egin beharko dugu, zer nolako joera hartzen duen honek, 16ean hain zuzen ere izango da parlamentuaren mailaren osatzea, eta gero 17an udaletxeena, eta hor bai pastela hor dagoela. Bai, ez gaira Nafarroako testu inguru honetan ez nola erreparatzen diezu bai zurekin Nafarroa eta geroa bairen posizioekin, ez? Izan ere egia da, ez? Txibiteren adierazpenek ere badutela eragina eurek esan dezaketen horretan. Bai, pentsatu behar dugu alderdi sozialistak ez duela Nafarroari edo Euskadiri bakarrik ez dagoela horri begira, ez da, alderdi sozialista Espainiako alderdi bat da, hau da, nazionala da, eta ikuspegi hori alderdi popularrak egiten duen antzera, ez da, orduan ikuspegi hori izatean arazoa non dago? Tokian erabaki gutxi hartzen direla, eta orduan erabakiak gorago hartzen direla, eta goran hartzen direnean erabakiak badakigu zer gertatzen den, ez da, tokikotasun hori galdu egiten dela. Orduan, zer gertatzen da? Egia da, alderdi sozialistak analizia egina dauka bere etxean, eta ikusi du EH Bildurekin akordioek ez diotela ongi egin, alderdi popularrak gainera 28ko hauteskunde hauetan mai gainean jarri zuen lehenengo astean, eta astebete terdi iraun zuen krisi horrek, ez da, etakideak, zerrendetan eramatearen guztia hau, ez da, eta horrek EH Bilduri promozioa eman zion, eta alderdi sozialistari negatibotasun bat jarri zion, ez da? Ez hemen, han, baina baliogarria izan zaio, ez da? Bai, ez, gainera egia da, naiz eta Txibitek argi duen, printzipioz ez norekin osatu nahiko lukeen gobernua ez daukala gehiengo osoa bere horretan, ez? Otegi entzun izan dugu esaten ez nola beharrezkoa izan zaio Euskal Herria Bildu PSOE-eri, PSN-eri barkatu baita ere, baina Txibitek dio ez, testu ingura guztiz ezberdina dela, ez? Horrek ez duela zer ikusirik. Testu ingurua oso ezberdina da, emaitzak oso ezberdinak izan direlako estatuan, eta ez doazelako desobrauz esaten dena, ezta? Eta hor aldaketak datoz, eta hori oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da jakitea zer nolako emaitzak izan dituzun, ez bakarrik Nafarroan, baizik eta herrietan, hirietan eta baita beste komunitateetan ere, eta hor, Sánchez hor dago, eta zentratuta dago horretan, berak zeitun nahi dituen hori ikusi egin beharko dugu, baina argi dago Nafarroaren kasuan, argi dago Maria Txibite asko zerosoago egongo litzatekeela geroa bairekin, eta kontigo zurekinekin bakarrik, ezta? Eta EH Bilduren behar hori ez zaio gustatzen logikoa delako, dauzkalako gauza negatibo batzuk bere hauteslegoarentzat 23an izango ditugun hauteskundeetarako, ezta? Orduan guztia da garrantzitsua. Ez, baina tarteka aipatu duzula ez, Espainiako egoera bera, eta nola Pedro Sánchezek ez, aurrerapena iragarri duen, uztailaren 23an gortetako bozkak, osatzeko bozkak izango dira, galdetzagian ez, aholkulari politiko gisa anerrez, zer nola jaso zenuen albiste hori? Guretzako oso interesgarria da, ez horrelakoak gertatzen direnean, eta zer nolako eszenatokia uzten duen, ez da, ez digu eman denborarikia, naiz eta analizia egiten ari garen, ez digu denborarik egin analizi hori gardentasunean egiten, ez? Egia da, hauteskunde zailak izan ditugula orain mai gainean, eta orain bagoazela beste hauteskunde garai batetara, eta gainera guztaian, ez da, beroarekin, eta badakigu horrek zer ekartzen duen, ez da, parte hartzearen beherakada izango dugu, azkenean posta bidezko bozkak gora egin duela ere jakin badakigu, eta hori oso garrantzitsua da ikusteko zer nondik norakoak izango diren, egun horretan izango ditugun datuak, berazko joera egingo du, baina hor egia da, sorpresa hartu ninduen edo ez, ikusi genuenean, egun horretan bertan, goiz horretan bertan, esaten zela Pedro Sánchezek agerraldi publikoa egingo zuela, hor alarmak pizten zaizkizu, ezta? Eta hor bi aukera zeuden bakarrik mai gainean, edo 3. Bata, bere dimisioa, Pedro Sánchez ezagututa ez nuen ideia horretan asko sakondu. Bigarrena, Podemos gobernutik kentzea izan zitekeen, Podemosen beherakada ikusita, berak ikustezakeen bere irudia modu nabarmen batean indartuagoa hori egingo balu, eta 3. hau, ezta? Eta azkenean 3. izan zen.
Eta honek ez, bakigu eragina izan dezakeela ez izan Nafarroan, zein Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako negoziaketetan, paktuetan eta baina Nafarroan ez, agian bereziki zeintzu dira puntu nagusiak ez, zertan eragiten du nabarmenen hau? Garrantzitsua da ikustea Nafarroan eta toki guztietan orain ez gaudela negoziazio prozesu batean, naiz eta bagauden, baina modu mediatikoan gaude hauteskundeetan zer gertatuko zain. Eta orduan horrek aldatzen du ikuspegia osotara, ezta? Nik hemen analisi sakonago bat egin beharko genukeela uste dut, ezta? Azkenean Pedro Sánchezek egin duena da, tablero bat geneukan eta bakoitza bere tokian jartzen ari zen, baina Pedro Sánchezek tableroari ostikada bat eman dio, eta dena mugitu du, ezta? Kondizioak aldatu egin ditu, eta orduan negoziazioa ez da hainbeste hauteskunden emaitzetako klabean egingo, baizik eta mundu guztia orain badago, modu batera edo bestera kondizionatuta, ezta? Eta orduan denean dauka. Baita azkeneko udaletxean egingo den paktuan ere, adibidez Euskadin, La Guardia eta La Bastidan zer gertatuko den Alderdi Popularrarekin, Gipuzkoan zer gertatuko da, Alderdi Popularrak emango dio EAJ eta PSeren akordio horri modu doainik edo nola egingo duen, ez? Orduan, guzti hori oso garrantzitsua izango da, emaitzetan islatuko delako, ez dezagun ahaztu, hau ez dela txorakeria bat. Oso garrantzitsua da, segun eta norekin egiten duzu nituna, ze gero, emaitza bat edo beste izango duzu. Horreago erreparatuko diogu, ez? Apur bat horri ala ere, ez? Nafarroan garela falta zaigu aipatzea, UPN bera, ez? Hemen agian aurreikuspen gehienak Iruñeko udalean edo fokua, ez? Ere hor badago zer nola irten da, ez? Hauteskunde hauetatik UPN. UPN-eri egundoko golpea ematen zion mundu guztiak eta esaten zuen UPN-ek oso gaizki egingo zuela eta emaitza oso txarrak aterako zituela, ezta? Eta ikusi dugu ez dela horrela izan, ez dezagun ahaztu eta ez dezagun ere modu lasaiean hartu UPN, ezta UPN-ek indarra dauka, Nafarroan egundoko presentzia, tokiko presentzia dauka eta hori ezin dugu ahaztu, hegemonia bat izandako alderdi bat da, hau da, egundoko implantazio territoriala izan du, ezta? Eta hori ezin dugu ahaztu. Egia da, Javier Esparzak mezu handi bat bidaltzeko aukera izango duela orain, hau da, denek hiltzat ematen zutena ez da hil, baizik eta nahiko ongi atera da, ezta? Eta horrek indarra emango dio bere hauteslegoan, ezta? Alderdi Popularra, Vox ere sartu dira parlamentuan, orduan horrek ere parlamentuari emango dio nolabaiteko informazio aldetik edo komunikazioaren aldetik emango dio nolabaiteko garrantzia edo interesa, ezta? Pizteko aukera. Gainera esan genezak ez bestelako kanpaina, da horre kanpaina batean, ez, dagoeneko murgilduak garen honetan, ez, Iruñako udalak baduela, ez, foku mediatikotik asko baita ere, ez, eta zentzu horretan pentsa daitek ere, ez, PSNek nahiago duela UPN gobernuan beste alderdi bat baino? PSNek nahi duena da gobernua bere izatea, udaletxean, ezta? Eta nik esan nuke ez duela nahiago, ez du nahiago Kristina Ibarrola bertan egotea, ez duena nahi da, Asiron egotea. Hori argi eta garbi dauka, ezta? Zergatik, mezu zuek pentsatu behar duguna da, Nafarroa oso anitza dela, eta Iruñetik bera EH Bildu ez dela hemen ikusten den bezala, ikusten asko zokerrago ikusten da, ezta? Eta badago pertzeptzio bat, oraindik lehengoko, garai haietako ideiak edo etortzen zaizkio jende askori burura, ere aldatzen ari da, EH Bildu ari da, ere zentzu horretan aldaketa komunikatibo bat egiten, eta irudi eta identitate aldaketa bat egiten, eta onurak ekartzen ari dizkiola ikusten ari gara bai Nafarroan eta baita Euskadin ere, eta ikusi egin beharko dugu ere, Espainiako gortetarako hauteskunde hauetan zer gertatuko den, ezta? Baina, Iruñean zentratuko bagina, badakizu, galdera bat egiten diazu eta denarekin konektatzen dugu, zergatik dena oso konektatuta dagoelako, ezta? Eta hor, nik uste dut garrantzitsua izango dela ere Iruñean hirugarren bia hori Koldo Martínezek mai gainean, geroa bai jarri duena, mai gainean ezakit noraino joango den edo ez, badakit hitz egiten ari direla euren artean eta negoziazio baten bila dabiltzala, baina Asironek ere argi eta garbi esan du gaur goizean, EH Bilduk
bi plano ezberdinetan ikusten dituela Iruñeko udala alde batetik eta beste alde batetik Nafarroa, ezta? Eta orduan hori oso interesgarria da ere ikusteko gauza toki batean gertatzen denak ez diola eragingo besteari, ezta? Eta hor ea zer gertatuko den. Nik hasieron ikus dezaket alkatetzan. Ez dakit orain edo datorren urtean, ze horre ere aldaketak egon daitezke, Kristina Ibarrola orain ez dut ikusten, baina agian bai, badakizu hemen dena, ate guztiak irekita utzi behar dira, bada, baina nik uste dut azkenean akordio bat egongo dela. Alderdi aurrerakoiek egingo dutela paktu bat. Ez dakit zer nolakoa, ez dakit nori izango den alkate, baina beraientzat oraintxe hori gutxienekoa dela esan dute, ez da? Garrantzitsuena da, aurrerakoia izatea. Gainera horre ikusten genuen ez, nola Elma Saizek ere ez, bere burua aurkezten zuen alkatetzara, baina tira ez, entzun dugu PSN esaten ere agian Koldo Martinez babesteko prest ere egongo litzatekela ez, zerrira daukitzen du honek, agian gainera ez, bestelako foku bat piztu zaio geroa bairi ez, joku honetan ez denean espero ez, eta agian geroa bai ere Iruñeko alkatetzara iritzi daiteke. Bueno, nik uste dut beraiek ere ez zutela espero, ez da, baina ikusi duten moduan, ikusi dutela zer nolako eszenatokia dagoen, aukera bat gehiago da, eta aukera interesgarri bat uste dut jarri duela mahai gainean Koldo Martinezek. Beste gauza bat izango da, ea hori EH Bilduk erosi egingo duen. Ze oso erraza izango zaio alderdi sozialistari hori erostea, izan daitekelako aukera bat, gero Nafarroako parlamentuan ere beste aukera bat izan ahal izateko, baina EH Bilduk erosi behar du. Ez dezaguna ahaztu, EH Bilduk dituela bozka gehien eta zinegotzi gehien Iruñeko udaletxean alderdi aurrerako ari bagara, ezta? Eta orduan beraiek daukate giltza, hori argi dago, eta akordio batez baldin badago ez da ona izango beraientzat, ez da aurrerako jentzat ere ez, Kristina Ibarrola izango dugulako alkate, ezta? Eta hor, hausnarketak oso ongi egin behar dira, eta ez dut uste eserleku kontutaz aritu behar direnik, hainbeste, baizik eta programaz, eta zer nolako joera izango duen 4 urte egon behar garelako, ez da orain bozka eman eta kitxo, ez 4 urte osoz, udaletxe batean ez dago aurrerapen elektoralik edo hauteskundeak aurreratzeko aukerarik, orduan 4 urte osoz egon behar dira, eta ez dakit horrek ere nolabaiteko inestabilitatea ematen dio gobernuari, ez da? Gainera orain programa bera aipatu duzula, ez zenbat ari garen entzuten, siglak, ala programa, eta ez zer ematen zaion garrantza, eta ez Nafarroan bakarrik, ez, EAen ere antzekoa ari da izaten batzuetan, ez, medioetan gain hartzen dabilen diskusio hori, edo, ez dakit esan, ez, ezaten genuena, ez, bi bloke horien edo bi kontzeptu horien arteko ezberdintasuna, ez nola, erreparatzen diozu hori, ez dakit, komunikatiboki bakarrik, ez, bidea duen horrek, ala gero eragin sakonak izan ditzaken. Pentsatu behar duzu azkenean hemen, hauteskunde gauean ikusten duguna izaten dira zenbakiak. Eta hurrengo 2 asteetan egiten duguna da zenbakiak batu. Bat bestearekin eta ikusi zer nolako emaitzak ateratzen diren, ezta? Programak garrantzia asko galdu du politikan, ezta? Lehen politika askoz ideologikoagoa zen, orain ez horren beste, ikusten dugu adibidez, badaudela alderdiak bozka dezaketela bai alderdi popularrarekin eta bai alderdi sozialistarekin, ezta? Eta hor nik uste dut, hori ere oso interesgarria delako, zezuk segun eta ze helburu daukazun batekin edo besteekin itunak egin ditzakezu, eta nik uste dut hori ere politika badela, ezta? Nik marra gorrien alde ez dut inoiz egiten, ez zait iruditzen interesgarria denik marra gorriak jartzea, gainera hauteskundeak baino lehenagonik, ni oso kritiko atera naiz ere alderdi sozialistak egin duenarekin adibidez Iruñean, nik uste dut horrelako marra gorriak ezin direla jarri, eta gero ere oso kritiko naiz alderdi popularrarekin hemen Euskadin egin dituenarekin, ezta? Ze azkenean mezu bat eman duzu, gero Madrildik beste mezu bat eman dizute, orduan oso zaila da horrelakoetan gauzak ongi egitea eta transparentziaz edo gardentasunez egitea gauzak, ezta? Nik beti programa uste dut dela garrantzitsuena, baina jendeari ez zaio inporta. Jendeak benetan jendeak ez du irakurtzen ere, ez du irakurri ere egiten zer iristen zaion etxera, eta askotan ja politika askoz emozionalagoa da, eta jendeak ez duen beste bere ideekin bat egiten duen zerbait bilatzen, baizik eta
bueno, egin dezagun programaz bat, programaz beste, eta joan gaitezen aurrera, ez da? Orduan, azkenean jendeak nahi duena da estabilitatea, kudeak eta gauzak ongi joan daitezela, eta gutxi gehiago, ez da? Bai ez, baina kudeak eta horri heltzeko, ez, egin izan dute adierazpena, bai PSek kasu honetan, eta EAJak, ez da, nola gobernabilidade horri eusteko, eta bueno, apur bat ez, konfiantzazko eurek ez, konfiantzazko ditzen dioten, batuk eta horri jarraipena ematekoa, hasieran ez, aipatzen zenuen, eta ikusi genituen ez, alderdiak justu 28 gauean, batzuk ospatzen, aldaketak iragartzen ez, oso harin, agian aldaketak iragartzeko, zerrolako aro politikoa ireki da ez, maiatzen 28aren geroztik EAen. Bueno, zuk ez baldin baduzu, egun horretan oso fuerte ospatzen, zuk arazo bat izango duzu, gero zu ez baldin bazara ateratzen. Orduan, argi dago, adibidez, pentsatzen dute EH Bildu zari zarela, EH Bilduk oso pozik hartu zituen datuak, oso pozgarriak direlako datuak, baina egia esan, nik analizia hau ere egin dut, EH Bilduk ez du egundoko igoera izan bozketan, bozka kopuruan, baizik eta portzentaian asko igo da, eta zergatik EAJanen alderdi hautesle asko ez direlako joan, ez da, bozka ematera. Hau oso analizi simplea izango litzateke, eta orduak egoteko aukera izango genuke, baina pentsatzen dut gero zerbait egingo duzula. Orduan, garrantzitsuena hemen zer da, analizia egiterako orduan ikustea, bai, EH Bildu potentea ateratzen da, hauteskundeetan eserlekuak atera dituelako, eta hori horrela da, eta gainera zoriontzekoa da, lanketa handia egin dute duela urte asko, eta ez da egun batetik bestera egiten den zerbait, eta hori oso garrantzitsua da, ikusi behar da nor dagoen luzera begira eta nor dagoen momentu bakoitzari begira, eta hor adibidez ikusten dugu Podemosek zer nolako golpea izan duen Elkarrekin Podemosek hemen Euskadin, eta toki guztietan, Espainian hain zuzen ere, eta hor ikusi egin beharko dugu ere bai, egun horretan egiten dituzun, postasun irudi horiek, edo irudikapen horiek, orain nola uzten dizuten, ez da? Ze orain badirudi ez duzula Donostiako, hau da, Gipuzkoako aldundia izango, eta Gasteizko udala ere ez. Orduan horrek ematen dizu aukera ederra biktima modura irudikatzeko zure burua, ez da? Nola EAJak eta Alderdi Sozialistak PPren babesa izan behar izan duten zuri gobernuak kentzeko, ez da? Horrek funtzionatzen du? Batzuentzat bai, beste batzuentzat ez. Eta orduan azkenean garrantzitsuena da zuri bozka eman dizutenei, horrek, funtzionatzea, hori garrantzitsuena. Bai ez, eta aipatzen genuen bezala, ikusi genuen Euskal Herria Bildu ospatzen, eta gero beste aldetik esaterako ez, Ortuzar ere aritu zen besteak beste abstentzioaz, eta nola, abstentzio datu horiek analizatu behar zituela alderdiak, nola erreparatzen diozu aurten, izan den abstentzio mailari. Parte hartzea klabea da. Eta parte hartze horretan arazoak egon dira, eta ez bakarrik Euskadin, estatu osoan parte hartzea jaitsi egin da. Eta jaitsi egin da gainera gobernuan daudenei gehien bat, ez da? Beraiei jaitsi egin zaie ikustezakegu Alderdi Sozialistak jaitsi duela Nafarroan, baita geroa baik ere geroa baik asko zindar gehiagorekin jaitsi du gainera, kriston golpe hartu duelako, 17.000 boto gutxiago hartu ditu. Euskadin ikusten dugu EAJaren kasuan, ez da, egundoko kolpea hartu duela Alderdi Sozialistak pixka bat ere. Orduan, hor ikusi behar duguna da, oposizioan dagoena gora joan dela. Oposizioa errentabilizatzen jakin duena gora egin du. Zergatik? Nik hemen analizia egingo nuke, eta nik uste dut garrantzitsuena dela, jendean nazkatuta dagoela. Orokorrean nazkatuta gaudela, ezta? Nekea daukagu eta ikusten dugu arazo bat sortzen dela, politikak ez gaituela inbeste errepresentatzen, ez dela gure islada eta ikusten ditugula gutik oso urrun. Eta orduan horrek arazo bat sortzen digu, ezta? Ze ikusten dugunean nola politika instituzionalak bide bat hartzen duen, eta jendeak beste bat, orduan pixkanaka parte hartzea bera doa, ezta? Egia da, beste herrialde askorekin konparatuz, parte hartzea egundokoa da, oso handia da. Latinoamerikako herri askotan,
derrigorrezkoa da bozka ematea, eta hemen baino parte hartze gutxiago egoten da. Orduan horre nik uste dut hori ere positiboa dela, herri honek bozka asko ematen duelako, ezta? Eta hori positiboa da, jendea implikatuta dagoelako. Baina jeisteak niri arduratu egiten hau, eta egia da gehiago jeitsiko dela. Uztaian baldin baditugu gainera, piztinara joatea, igual interesgarriago izango delako, ezta? Hauteskundeetara joatea baino, baina animatu egin behar da ere parte hartzera, nik uste dut hori garrantzitsua dela. Etorri zait burura, agian ikusiko ditugula politikariak ondartzetan kanpaina egiten ikusteko daukagu hori. Emango lidateke, hori ikusten baldin badugu kanpaina zer nahi duzunik esatea, ze baten bat ez dakit banik oso ongi geratuko zaion ez dakit ondartzara joatea, ez? Bueno, ez dakit. Eta lehenxago ez nola aipatzen genuen, ez? Suertatu dala PP, suertatu zaiola PP-eri, ez? Giltza eskuratzea, hainbat tokitan, kasu honetan ez EAJ-ari bereziki ez aginteak emateko, leku importante askotan gainera. Honek gero Espainiako panoramari begira, ez? Eta bertan jokatzen diren partideak erreparatuta, ez? Desgastea suposatu aldie bertoko EAJ eta PSeri? Nik esango nuke ez. Azkenean, EAJ bozkatzen duenak EAJ egotea nahi du, orduan, ez dakit asko inportako zaion, igual bai, ez gara esaten ari alderdi popularra sartu egingo denik gobernuetan, esaten ari garena da, egun batean, esango duela bai, nik bozka baiezkoa ematen dut, ezta egun batean, baina gero hori 4 urtetan ahaztu egiten da. Beste bat izango da, uztailaren 23an ahaztu egingo zaion jendeari edo ez, nik uste ez, ze EH Bilduk gogorarazi egingo digu egunero, baina hori izango da, izango dugun eszenatokia, ezta? Nik uste dut, alderdi popularrak irabazten baldin baditu hauteskundeak edo gutxienez Voxekin batera gobernua baldin badauka Espainian, EAJak esan du Voxekin ez duela ezer jakin nahi eta orduan ez diola babesa emango, baina azkenean badakigu EAJaren papera zein den Madrilen eta Euskadiren defentsa egitea da eta Euskadirari dirua ekartzea da bere helburua Madrilen hain zuzen ere, orduan itunak oso ezberdinak dira, segun eta ze helburu duzun, hemen bat da eta han beste bat. Eta doako babez ez, ari da asko eta asko hitz egiten, ez? Besteak beste justu ez, Gipuzkoan agian ez, nola, Iturgaizek berak ere esaten zuen, ez? Eta zuk marra gorri ez hitz egin duzula, ez? Ez duela doako bozkarik edo doako babesik eman gura, ez? Zer ambiente sortu dezake honek? Baina gero ere Kukagamarrak gaur edo atzo esan zuen, EH Bilduk ez duela lortuko ezer bere esku badago, ez? Orduan, Iturgaizek gauza bat esan du, gero Mikel Lezamak beste bat, egia da Mikel Lezamak ongi egin duela, ez? Esan du haizu, nik kiroletako eserleku hori nahi dut, eta, nik uste dut Mikel Lezamaren perfilare oso ezberdina dela, alderdi popularra hitz egiten ari garenean nik uste dut ere lortu duela, ez? Alderdi popularraren beste diskurtso bat plazaratzea, baina Kukagamarrak ate hori itxi egin du. Itxi edo, aukera eman dio EAJ eta alderdi sozialistari modu zuzenean aizu, lasai, Mikel Lezamak nahi badu ere, zuek ez baduzue ikusten lasai egon, ez da ezer gertatzen, EH Bildu dagoen bitartean, ez dagoen bitartean guk zuei babesa emango dizuegu, orduan, nik uste dut ere, ongi dago, azkenean bere bozkekin euren botoa eta hor nik ez dut gaizki ikusten, azkenean bakoitzak egin behar du bere botoekin nahi duena eta momentu batean alderdi popularrak EH Bilduri baiezkoa eman nahi baldin badio ere, ongi egongo litzateke, azkenean bere bozkak dira eta euren erabakiak behar dute izan eta gainera, esan nahi dut, hauteskunde kanpainan ez dute gauza bat esan eta orain beste gauza bat, azkenean da koherentziaz jokatzea eta bere hauteslegoak hori nahi du. Eta EH Bildu ez egotea nahi dute, orduan, argi dago. Bai ez, gainera EAJak eta PS komunikatiboki bentzat ez dute izaten, eta esan dute argi baita ere ez dutela inolako akordio politikorik edo nolabait esatearren ez. PP-rekin ikusi dugu eta aipatu dugu lehentxeago ere ez, nolako kanpaina egin duen EAJak ez, asko gogortu duela bentzat mediatikoki Euskal Herria Bilduren aurkako jarrera, hala ere ez, aipatzen genuen, batetik horrek ikusleio bat ireki diola Euskal Herria Bilduri ere, hala ere ez, aurrera begira uste duzu datozen hauteskundeetan eta Jaurlaritzakoak esaterako ez, urtebete barru direla EAJak kanpaina komunikatiboa bide horretatik egitea ondo datorkiola?
Nik uste dut ez dela inbeste kanpaina komunikatiboaz EAJaren emaitzak ez doazela zentzu horretatik, ez da? Nik uste dut EAJak egin duen mezua ez diola horren beste eragin erantzunetan eta emaitzetan, eta nik uste dut hau lehendik datorren gauza bat dela. EAJak aldaketa egingo duela bere diskurtsoan? Segurazki baietz. Ziur nago, horrelako emaitzak ikusita egingo du, baina ez du bakarrik, nik uste dut ez duela bakarrik emaitz aldaketa komunikatibo bat egin behar, baizik eta organikoki ere aldaketak egin behar dituela, eta hor ikusi egin beharko dugu zer nolako aldaketak egite dituen. Egia da EH Bilduk indar hartu duela, EH Bilduk indar gehien hartu du Espainiako Kongresuan egin duen publizitateagatik, eta hori argi izan behar dugu. Jendeak, nahiz eta Euskal Herrian bizi garen jende askok Espainiako medioak kontsumitzen ditu, eta hori argi dago, sentitzen dut, baina badakizu, eta hori azkenean horrek badakar diskurtsoa oso ezberdina izatea bai hemen eta baian, ez da? Ez da EH Bilduz berdin hitz egiten hemen, edo han, ez da modu berdinean hitz egiten, eta ez da presentzia berdina, ez da? Daukaguna nik argi dauka eta EAJak egingo duen diskurtsoa orain, kanpainan izango dela, ez hainbeste EH Bilduren kontra, baizik eta hemen, hau da, estatuan ze aldaketa egon behar diren edo zer nolako gobernuak etorriko diren eta zer nolako estabilitatea eman behar zaion hemengo gobernuari eta horrelakoak. Nik uste dut gehiago egongo garela autogobernua hitz egiten, EH Bildu hitz egiten baino. Nik uste dut hori izan beharko litzatekeela interesgarriena EH Bildu, hau da, EAJarentzat barkatu. Beraz, Aner, bukatze aldera, Uztailean 23ko hauteskunde horiei begira, esan ditugunak aintzat hartuta, zer nolako mezuak gailenduko direla aurre ikusi genezake? Bueno, nik uste dut mezuak ez direla oso ezberdinak izango, egia da estatu klabean izango direla, eta hor ezkerrak Voxen mamua aireratuko duela, eta nik uste dut hor ere interesgarria izan daitekela horrelako zerbait egitea, eta gero ikusi beharko dugu EAJak zer nolako mezua bidaltzen duen. Baina nik uste dut esan dizudanaren harira joango dela, ezta? Alderdi Sozialistak kanpaina estatala egingo du, hau da nazionala beraientzat, nazionala zerekin, nik esaten dudan moduan, ezta? Eta ikusi beharko duguna klabean egongo den Yolanda Díazek Sumar proiektua ea gehitzen duen edo kentzen duen, eta hori ikusi beharko dugu ere, bai gaur ikusi ditugun datuak ikusita, ikusten duguna da, elkarrekin joango balira 41, 42 inguru emango lioketela, eta bananduta joango balira Podemosi 3 ematen diotela, eta Sumarri 22, 24 inguru hortaz, ikusi beharko dugu, baina interesgarriena izango litzateke hori aber nola osatzen den, ez da, ezker hori nola osatzen den. Bada, adi izango gara dudadirik ez, eskerrik asko Aner gaurekin tartetxo hau hartze arren. Eta horrela ditzi gara albistegaren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.7 eskuragarri, gerazten izan.